bakarrik eta besteren arteko berridazketak egiteko laguntzatxoa. Esaldi hau agertu zaigu ariketa batean, antzinakoentzat mitoa zen mundua nolakoa zen ulertzeko tresna bakarra, eta eskatzen digu besterekin berridazteko esaldi hori. Nola berridatzi esaldi hori? Bada berdintasun bat, bakarra bakarrik egitura besterik ez eta bere eratorriekin edo baino ez eta baizik ezekin berridatz daitekeena. Beraz, bakarra edo bakarrik baiezko esaldietan erabiliko litzateke eta besterik ez eta bere eratorriak edo baino ez eta baizik ez ezkoetan. Ez eta ez. Adibidez, gozaltzeko kafesnea bakarrik hartu dut, berridatz genezake, esanez, gozaltzeko kafesnea besterik ez dut hartu, gozaltzeko kafesnea baino ez dut hartu, eta gozaltzeko kafesnea baizik ez dut hartu. Hiru zer horiek, lau esaldi hauek esanei bera izango dute. Beraz, zein dira besterik ez horren eratorriak? Hasteko arau bat, lege bat, emango dugu, baino ez eta baizik ez beti berdin mantentzen dira, baina besterik ez zer galderari erantzuten dioten sintagmetan bakarrik erabil daiteke. Gainerakoetan, kasuan kasu definatu egin behar da. Beraz, bakarrik bakarra, baino ez, baizik ez, eta besterik ez edota beste gehi ezezko izen ordea gehi ez egiturak nola erabiltzen diren adibide batzuetan ikusiko dugu. Lehendabizikoa, laranjak bakarrik erosi ditut, laranjak baino ez ditut erosi, laranjak baizik ez ditut erosi, batekin edo bestearekin, esaldiak berdin jokatuko luke, eta besterekin bi aukera izango genituzke. Bat, laranjak besterik ez dut erosi, eta bigarrena, laranjak beste zer ez dut erosi. Honetan ordea, zer galderari erantzuten dio, zer laranjak ez dago beste kasu batean deklinatuta. Orduan, erabil dezaket besterik ez. Beste kasu batean deklinatuta balego, laranjetan bakarrik inbertitzen dut, esate baterako, orduan, laranjetan besterik ez inbertitzen dut, ez litzateke zuzena izango. Ez legoke egitura hori erabiltzerik. Eta horretarako daude, esan ditugun besterik ez-en eratorriak. Zein dira eratorri horiek? Hemen aipatzen dugun moduan, besterik beste, ez besterik beste, gehi ezezko izen ordea, gehi ez. Ezezko izen ordeak dira, beste ezer ez, beste inor ez, beste inorekin ez, beste inori ez, eta abar. Beste adibide bat, zuri bakarrik esango dizut, eta hori berridaz daiteke zuri baino ez dizut esango, zuri baizik ez dizut esango, eta hau zalantzazkoa izan daiteke aditza dizut jokatu behar dugun edo diot, baina nik uste bainorekin eta baizikekin dizut erabiltzen dela. Eta beste hurrengo egitura izango litzateke, oraingoan ez daukagu zer nori baizik, beraz ez dugu erabiltzerik zuri besterik ez diot esango, ez dago erabiltzerik, eta orduan bere eratorri batera jo behar dugu, eta eratorri horiek dira, nori denez, inori, zuri beste inori ez diot esango. Osatzen da esaldia, zuri beste inori ez diot esango. Beste adibide bat, nirekin bakarrik ateratzen zen, norekin daukagu hemen, beraz, nirekin baino etzen ateratzen, nirekin baizik etzen ateratzen, eta besteren eratorriekin esaldi hori eginda, jarriko genuke, nirekin beste inorekin etzen ateratzen. Nirekin beste inorekin etzen ateratzen. Eta azkena, azken adibidea, egun bakarra daukagu bilera egiteko, bakarrik erabili ordez bakarra, adjektiboa erabiltzen dugu, izen bati lotzen zaion adjektiboa, sintagma osatuz, hau ere berridaz daiteke egitura horrekin, eta nola egiten da hori? Lehen esan dugun eratorri horien
beste aukera batekin, eta da ez izen ordeekin, baizik eta izen zehatza bera erabilita. Orduan, sintagma bakarrarekin sintagma osatzen duen izena zein da? Egun bakarra. Beraz, nolakoa zein izango da osatu behar dugun sintagma berria, beste egunik ez daukagu bilera egiteko. Bainorekin edo baizikekin ere, legoke aukeraren bat hau egiteko, eta bat sartzea izango litzateke. Egun bat baino ez daukagu bilera egiteko. Baina bestela, egiturak berririk sartu gabe, ez genuke aukerarik izango. Beraz, egun bakarra daukagu bilera egiteko, beste egunik ez daukagu bilera egiteko izango litzateke. Ea baliabide hauekin errazako egiten zaizuen berridazketa mota hori. Bueno, eta lehen da biziko berridazketa hori egiteko, beste eta bakarraren artekoa, azalpen luze eta zabala eman dizuegu, eta ea bestei buruz ere, laburrago bada ere, ematen dizugu azalpen koskor bana. Bigarrenak dio, badirudi García Márquez idazleak ez zuela elurra sekula ikusi Europara iritsi baino lehen, eta eskatzen digu gabea omen. Bueno, egitura da gabea izan, gabea naiz, gabea da, gabeak dira, plurala erabiltzen dugunean, gabeak gara. Horiekin, aditz bat aurretik jarritakoan, ikusi gabea naiz, esan nahi du, ikusi ez duen pertsona naizela. Alegia ezezkako erlatibo bat ezkutatuko balu bezala zera horrek, egitura horrek. Adibidez, ni Argentinara ez naiz inoiz joan. Nola esan dezaket hori gabearekin? Bada ni Argentinara joan gabea naiz. Beste nolabait esango genuke, joan ez den pertsona naiz. Argentinara joan gabea naiz. Beste adibide bat, ez baita aditz intransitiboekin bakarrik erabiltzen, baita transitiboekin ere, janekin esate baterako. Esan dezaket lasai asko, nik angulak ez ditut inoiz jan, bada angulak jan gabea naiz. Bueno, ea pista horrekin zerbait egiten duzuen. Hirugarrena, retegi handiaren marka txikitzea da hirujo gaztearen helburu nagusia. Ordura arte eginalean arituko da. Onik izango. Ez du hau egin bi modutan erabilteteke. Egin arteko onik, egin gabeko onik. Eta, hemen arte jartzen duenez, nik bide horretatik joko nuke. Nahia ere ezkutatzen du egitura horrek, adibidez, mendizale profesional horrek, Everestera iritsi arte ez du deskantsurik hartuko. Hori esateko modu izango litzateke, ez du Everestera iritsi arteko onik izango. Ea horrekin zerbait egin dezakezuen. Laugarrena, denborak aurrera egin ahala, haren txikitako asmo handiek porrot egin dute. Eta ibilian jartzen du. Ibilianekin gogoratzen zaidan zera espresioa da, ibilian. Horixe esan nahi du, denborak aurrera egin ahala. Eta bigarrena berriz, porrot egin jartzen du, eta porrot egin esateko berridazteko modu bat izan daiteke ezerezean geratu, edo ezerezean gelditu. Bosgarren esaldiak dio, Imanol bere lagunen aurka gaizki esaka aritu zen, eta niri hori ez zitzaidan horren harrigarria gertatu, eta dauzkagu harritu eta izanak. Eta, harrigarriaren ordez, ea ze aukera daukagun harriturekin, harrigarria da, edo harrigarria izan da, temperatura, urte garai honetan, sasoi honetan, temperatura horiek egitea, izango litzateke harriturekin, urte sasoi honetan, temperatura horiek egiteak harritu nau. Nork harritu nau, alegia. Eta bestea berriz, izanak, zeak harritu nau, zerk harritu nau, zu berandu etortzeak harritu nau, eta zu berandu etorri izanak. Eta zein da bien arteko desberdintasuna? Bata da,
Gaztelaniaz izango litzateke que vengas tarde, bata, zu behan dutortzeak harritu nau, eta besteak que hayas venido tarde, alegi bat, ja gertatuta dagoen zerbait adierazten du. Euskeraz ere berdin, berandu etorri izanak, berandu etorri zarela, hori egia biribila da, hori bukatu ezina da. Horixe da bien arteko nabardura. Seigarrena, nola etzen dituen bada lehenago esan, nola etzen iguten bada lehenago esan, guk laguntzea nahi zenutela. Esatea, bada beste harridurazko espresio bat, tea ere espresioa dena, eta da hori esatea ere, edo hori esatea ere, eta hori ematea ere, edo kanta hori eskatzea ere, eta horrek badu ezezko bertsioa ere, ez esatea ere, mina zeneukan, mina handia zeneukan, eta ez esatea ere, alegia, esan izan bazen igu zerbait egin ahal izango genukeen, baina ez zen igun ez esan, ezin izan genuen ez horregin. Zazpigarrena, ezin nuen erabaki nondik jo eta ordura orden batez edo, enuen ezer idatzi. Eta gabe, hemen daukagu, lehendabizi ezinik egin has gaitezen, ezin nuen erabaki nondik jo eta ezinik. Hori berridazteko da, ezin nuen erosi arraina, arraina erosi ezinik nengoen, edo nenbilen izango litzateke. Eta gabe berriz, ez nuen ezer idatzi, ezer idatzi gabe berdin egon nintzen edo nengoen. Beraz, hori, biek gabe nengoen eta ezinik nengoen, biak egon aditzarekin egin izateak lagunduko digu seguruenik berridazketa hau egiten. 8. Hor daude itxaron eta itxaron beldurrezko filmaren ikusleak. Atea irekitzea nahi dute eta barruan zer dagoen ikusi. Noiz galdetzaile bat agertzen denean, egin dezakegu horrekin, noiz etorriko gaude, noiz etorriko elipsian ere joan daiteke, noiz etorriko besterik gabe. Egun osoa pasa genuen atzo zelan, etxe atarian, gure adiskideak noiz etorriko, besterik gabe. Edota gure adiskideek zer ekarriko. Eta, bi egitura horiekin zerbait egin dezakezu. Beste bat. Tolosako gertaeren berri ez duena kontu asko jakingo ditu liburu eder hori esker. Araziko, pertsona bat tartean denean, zerari esker, Anderren amari esker, jakin genuen, non zegoen halako baserri, agerre baserria. Hori izango litzateke, Anderren amak jakinarazi zigun non zegoen agerre baserria. Ea pista horrekin. Eta 10. eta azkena, aspaldiko gaixotasun batzuk uste izan ez arren, erabat errotuta daude oraindik gure artean. Uste izan ez arren, hori ez dirudien arren izango da. Ea, gero arte.